Bidaiatzea geroz eta eskurago dugu askok, eta askotan geroz eta urrunago. Nik esango nuke azken aldian modan jarri dela bidaiatzea eta turismo egitea. Eta toki batzuetan gehiagizko turismoak masifikazioa ekarri du, eta eremu batzuek aurrez zuten erakargarritasuna galdu dute hain zuzen ere turismoa masifikatu delako. Baina egia da baita ere, erregulatzen baldin bada turismoak izan ditzazkela onurak ingurumenean, turismoak ekartzen duen diru hori bideratu daitekelako eremu naturalak babestera eta hauen balioa aintzat hartzera. Beraz, gaur hortaz hitz egingo dugu turismoaz, turismo tradizionalaz eta turismo ekologikoaz, eta ikusiko dugu ze onura dakartzan batek eta besteak, eta batzuetan ze kalte etorri daitezkeen haiekin. Turismo tradizionala deitzen zaio, orain arte erabili den turismo modeloari, ez? Azkenean eremu batzuk geroz eta jende gehiago erakarri dute, geroz eta famatuagoak egin dira, eta bertara jende pila bat joaten da urtean zehar turismo egitera. Erregulazio falta bategatik ekarri ditu arazoak ingurumenean, baita gizartean edo bertako biztanlerian ere, adibidez orain nahiko famatua egin diren turismo etxeak, ez, vivienda turistika, azkenean famatuak egiten diren eremu horiek bertako etxeak erabiltzen direlako hein handi batean turistak erakartzeko, eta azkenean bertako bizitza edo bizitza normala bertan bizi den jendeak ezin du ordaindu etxea, eta azkenean hustu egiten da, bizitza galtzen du eta turismorako bakarrik erabiltzen diren zonaldeak bihurtzen dira. Beraz, turismoak baditu bere alderdiak, bere eragin negatiboak ingurumenean, eta baita gizartean edo turismoa praktikatzen den eremu horretan. Ze gainera, aipatu behar da baita ere, dirua askotan ez dela bideratzen behar bezala, turismoa praktikatzen den eremu horretara, biztanleetara, eta askotan multinazionalek edo dena delakoek eramaten dutela diru gehiena. Beraz, turismo tradizionalari edo buelta bat eman nahian sortu da turismo ekologikoa edo turismo jasangarria deitzen zaion beste turismo eredu bat, eta honen helburua izango litzateke turismoa martxan jartzea eremu jakin batzuetan, baina beti jasangarritasuna kontutan izan da. Eta jasangarria esaten dudanean, ez dut esaten bakarrik ingurumenaren ikuspuntutik, baita ere jasangarria sozialki, ekonomikoki, eta baita ere bertako turismoa helburu duen toki horretako kultura modu jasangarrian ustiatzeko baita ere. Historikoki kokatzeko, esaten da turismo jasangarria edo turismo ekologikoa sortu zela edo jaio zela Yellowstoneko Parke Nazionala eraiki zenean edo sortu zenean. Hori izan zen 1872an, eta izan zen lehen aldia eremu bati, lur zati bati babesa eman zitzaiona. Eta noski babes hori ustiatzeko, eremu babestu hori ustiatzeko modu bat izan zen turismoa erakartzea. Beraz, pentsatzen da, esaten da, Yellowstoneko Parke Nazionala izan zela lehenengo turismo ekologikoko adibide bat. Baina, orain urteak pasala asko hedatu da turismo jasangarria edo turismo ekologikoa, eta badaude helmuga batzuk edo
turismo ekologikoa praktikatzeko toki batzuk bereziki garrantzia hartu dutenak. Adibidez Costa Rica, bere naturaz gozatzea joateko oso helmuga erakargarria da. Kenia eta Tanzania baita ere, safarietaz hitz egiten badugu, hauek ere izan daitezke turismo ekologikoko adibidea, eta herrialde hauek baita ere turismo ekologikoan diru sarrera handiak dituzte, eta Islandia izan daiteke baita ere, beste adibide bat, bertako naturaz gozatzera ere jende asko joaten baita. Ondo etortzen da ala ere desberdintzea turismo ekologikoa edo jasangarria eta landa turismoa. Ze batzuetan nahasten dira eta ez dute zertan berdina izan. Landa turismoa, hain zuzen ere, bada landa eremuan praktikatzen den turismoa, eta askotan izaten du helburu landa eremuko adibidez herrixkak edo baserriak izan daitekenak bertako bizimodua ezagutzea, eta noski hauek naturarekin duten erlazio hori bizitzea baita ere, baina ez du zertan ekologikoa izan. Turismo ekologikoak edo jasangarriak, baina ingurumenean ere egin daitezke turismo ekintzak ingurumena errespetatu gabe, eta beraz horiek ez lirateke izango turismo ekologikoa. Beraz, turismo jasangarriak azken finean lortu nahi duena da, turismo praktika hori onuragarria izatea helmugan. Turismoa praktikatzen den toki horretan onuragarria izatea, eta behintzat kalterik onuragarria ez balima da, behintzat kalterik ez eragitea. Pentsatu behar dugu askotan turismoak gainustiapena eragiten duela. Eremu naturaletan ematen balima da adibidez, azkenean eremu horiek degradatu egiten dira. Balimazoaz baso batera turismo ekintza bat egitera adibidez, eta ez balima diozu jarraitzen bideari, hau da, askatasun osoz ibili albalima duzu basoan barrena, horrek azkenean eragina izango du negatiboki bai eremu natural hortan, baina baita turismoan ere, ze eremu natural hori degradatuko da, balioa galduko du, eta azkenean turismo gutxiago erakarriko du. Baita ere, pentsatu behar da, turista asko dijoazten eremuetan, esan bezala, bibienda turistiko gehiago goten direla, hoteletaz hitz egiten balima dugu are gehiago. Hotelek izugarrizko ureskaria dute, hondakin pila bat sortzen dituzte, eta guzti hori kudeatzeko baita ere gaitasuna izan behar da. Eta turismoa egiten den eremuaren, herrialdearen edo hiriaren arabera, toki denek ez dute gaitasunik hondakinak edo ura edo dena delako baliabideak ondo gestionatzeko. Eta zer esanik ez, adibidez, ur eskasia pairatzen duen eremu batean, piztinak eraikitzen balima ditugu, edo golfeko belardiak eraikitzen balima ditugu. Azkenean, turismoak, segun ze turismo mota sustatu nahi den, baliabideen eskasia handia sortu dezake eta bertan bizi direnentzako baliabideak murriztu. Baina, ondo kudeatzen balima da, turismoak badu gaitasun handi bat, eta bada erraminta oso on bat natur eremuak babesteko. Izan ere, zuk natur eremu bat, eremu natural bat, babesten balima dezu, eta honen parte bat, edo dena delakoa turismora bideratzen balima duzu, azkenean natur eremu hori babestuta mantendu dezakezu, eta turistak joan da, hauen bisitak sustatuta, azkenean turismoarekin lortzen dituzun irabazi ekonomiko horiek ondo bideratzen balima dituzu, ingurune natural horiek babesteko erabili dezakezu, bertako biztanleriaren bizikalitatea hobetzeko erabili dezakezu,
bertako kultura babesteko erabili dezakezu. Azkenean turismoa diru iturri bat da eta eremua, hau da, erakargarria den eremua, jendea erakartzen duen eremu hori ondo babesten baldin baduzu eta inguruko azpiegitura guztiak bermatzen baldin badira, bada modu oso on bat eremu babestuak mantendu ahal izateko. Beraz, laburbilduz, turismo ekologikoaren ezaugarriak izango lirateke energia berriztagarriak edo energia gastu gutxi duen turismo bat, hondakinak ongi kudeatzen dituen turismo bat, eremu naturalak babesten dituen turismo bat, uraren kudeaketa egokia egiten duena, eta azken finean turistikoa den eremu hori babesten duen turismo bat. Eta esan bezala, turismo jasangarriaren beste adar bat da, bertako komunitateak eta kultura babestu eta balioan jarri nahi dituela baita ere. Eta hori bermatu daiteke, adibidez, enpresari txikiak eta bertako enpresariak inplikatuta, bertako artisauak inplikatuta, eta azkenean bermatuz, diru hori, eremu turistiko horrek sortzen duen diru horren zati handiena edo ahalik eta gehiena bertan gelditzen dela, eta eremu hori babesteko eta bertako egoera eta ongizatea bermatzeko erabiliko dela, eta ez kanpoko enpresa handi baten etekin ekonomikorako. Baina turismoak berak ere, eremu batzuetan baditu erronkak klima aldaketagatik, adibidez Pazifikoko hainbat eremu, hainbat irlak arrisku handia dute lurperatzeko hemendik urte gutxitara, eta horietako asko turismorako erabili izan dira, edo turismoko erakargarriak ziren turismo ekintzetarako, eta lurpean geldituko dira seguruenik. Beraz, bueltan ingurumenak turismoan ere badu eragina. Adibidez, oso lehorrak diren eremuetan, baita ere, adibidez penintsularen iparraldean, hegoaldean, badago arriskua baita ere, udako turismoa beherantz joango dela, udan bero handia egiten hasi delako jada, eta lehorte handiak izango direlako eta daudelako gaur egun, eta beraz, bertako biztanleentzat nahikoa baliabide, ur baliabide ez baldin badago, nola eginez turistak ekartzeko, eta gainera kontuan izan da hotelek eta honelako instalazioek erabiltzen duten ur kantitatea kontutan izan da. Eta baita ere fenomeno klimatiko geroz eta bortitzagoak espero dira, eta horrek noski eragina izango du baita eremu batzuetako turismoan, adibidez tropikoetan, bertako euri jasak eta arriskutsuak izan daitezke, eta nahikoa azpiegitura ez baldin badago, etorkizun batean, eta ez hemendik gutxira, baliteke eremu batzuk turismorako nahiko konplikatuak izango direla. Ingurumen hezkuntzaz jada hitz egin dugula aprobetxatuz, turismoak eta ingurumen hezkuntzak badute erlazio estua, eta izan ere ingurumen hezkuntzako aktibitate asko adibidez egin daitezke eremu babestuetan, turismorako bideratzen diren eremu babestuetan. Eta honekin azpimarratu daiteke beste puntu bat, eta da ingurumen hezkuntzarako eta jendea ingurumen gaien inguruan sentsibilizatzeko behar direla ingurumen babestuak. Ze erakutsi behar diozu, nola erakutsi behar diozu haur bati baso baten balioa ez baldin baduzu ondo kontserbatutako basorik.
ze erakutsi behar diozu. Ez baldin baduzu ezer erakusteko, azkenean ezin duzu ingurumen hezkuntzarik egin eta ezin duzu turismorik egin. Beraz, eremu babestuek, hori, balio hori ere badute. Sentsibilizatzea, alfabetatzea, eta azkenean direlako modu pristinoan edo mantentzen diren eremu naturalak, eta balio dute erakus leiho bat bezala, hain zuzen ere ekintza hauetarako, ingurumen hezkuntza sustatzeko adibidez. Beraz, hemendik bidali nahiko nuken mezua da, eremu naturaletara edo dena dalako tokietara joaten zaretenean, argazkiak ateratzeaz gain, bertako balioaz gozatzen ikasi behar dugula, bai balio naturalak, bai balio kulturalak, eta azkenean horretarako bidaiatzen dugula, gauza berriak ikusteko eta gauza berriak ikasteko. Eta hori, eta bidaiatzean azken finean gure dirusarreren zati bat bertan uzten dugula, eta beti dator ondo kontziente izatea zerri ematen diogun gure dirua, eta albalima da bertako ekonomia sustatzen duten ekintzak izan daitezela, eta bertako eremu babestuak ondo babesten laguntzen duten ekintzak izan daitezela. Beraz, horixe izan da guztia gaurkoz, turismoari eta turismo ekologikoaren inguruan, hurrengo saioan beste gai bati buruz arituko gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.